Ura da, gu gara. Epe motzeko kutsadura gertakariak. Euria erruz eta mardulari duenean, euri zaparradek, saneamendu sare eta araztegiak kolapsatu egin ditzakete. Azpiegituren ahalmena gainditu egin dezakete. Halakoetan saneamendu sistemak era baimenduan izurtzen ditu uholde ur horiek hondakin urekin batera nahaztuta. Araztegietan, kolektore nagusietan edo udal sareetan. Epe motzeko kutsadura gertakariak deitzen die halakoei araudiak. Eta itsasora heltzean euri urak dakarren guztiarekin batera, bainu eremuetan eragozpenak sortzen dituzte. Erakunde kudeatzaile eta udalek gertakari horiek murrizteko lanean badiardute ere, lantzean behin gertatzen dira oraindik, eta bainu denboraldian arazoak sortzen dituzte.